ni joan Mari arte goidizela ianaz. Fruiztarra, fruiz herrian jaioa. Herriko eskolan, bai, bai lau urtegaz. Joan nintzen e, eskolara, maizuak e, onartu nindun. Ze, zei urtegaz azten zen orduen eskola. Mm -hmm. Dana erderaz, jakina. Bai. ezekien e, e, euskeraz teutik be. Eh? Mm -hmm. Eta erderaz eskola barruan, eta euskeraz gero ba, kanpoan egoten ginean ean ba, atzeden aldietan egiten gendun. Batxillerra ikasten nengoan e, eskolapioetako kolegioan Bilbon batxiller bozgarren urtea egin eban, hamar urtetik hamazazpi urtera izaten zen, eta bozgarren urtea egin eban ba, joan egin izan seminariora. eta seminarioan, ba, latinak eta grekarrak lehenengo ikasi urte bitan, zendo, eta gero filosofia eta teologia egin de bazan. Gazteizko seminarioa. Bere alaxe, ba, seminario nagusitik, seminario txikira pasau nintzen. Eh? Lehenengo, ba, metxuen, gaztetxuen eta gero gogozu zendarilez. Eh? E, seminario nagusia, Baiderion, Mile bederatzi dureun eta berro eta amazai urtean. Mm -hmm. Irek izan. Ni, ni diak, subdiakono nintzen, eta azkenengo kurtzoa, teologiko laugarren kurtzoa, seminarioan, derioko seminarioan egin neban. Mm -hmm. Iru urte egin ebasan. Mm -hmm. Eta iru urte egin ebasan ba, don Pablo Gurpidek bialdu ninduan Madridera, psikopedagogia kurtzo bat egitera. Eta handik etortzean, komilatzera teologia ikastera. Eta komilatztik etorri nintzanean, filosofiako zuzendari gogozu ez zuzendari egin ninduen, eta baita irakasle be. Ba, Mikel Zarate ezagutu neban nik, ba, etorri nintzanean, bera etorri barri egoan, bere herri txikitsutik geriatik, eh? geriako abade izan eta seminariora etorri izan gogo zuzendari dez. Eh? Orduan ezagutu neban. Atzegina, atzegina, kontulari ja, eta zabala bere barrua errez, errez agertzen ebana. Eta bere, bere barrua gardena zen, gardena garan-garana garan bere gauzak ezateko. Eh? hori holan gogoratzen dut e, nik batez be. Da ganera mireslea. Eh? Bai, benetan maitalea eta mireslea. E, bere mirez, bere miretziena, uste dut nik, Ander Manterola zala, Ander Manterola san bere orientatzailea. Eta bere lagun mina, Andoni Gerrika, ze ikaskide izan zidan, eta Andoni Gerrikak ez eban negar, egin izan gure Mikel, bai. Badakit maitatu azala, e, ba, ikasleen aldetik maitatua azala, ze bera toki guztietan zan, bera, eta bera zan lezagertzen zan. Behar bada ez zane irakasle neurtu bat, ba, urrunetik begiratzen dauena, jentearekin, eta da jenteari bere ikaslei, bere gauzak, ere bere sakoneko gauzak, baina bere bizitzako gauzak eta esaten salea. Eh? Horregaitik maitatu zala badakit, ez dakit bere klaseak ez ziren ba, goi mailakoak, ala erdi mailakoak hori ez dakit. Ba, benetan, egoera desegokia eta larritasuna sortzen ebana. Baterbe ikusten gendualako, kerota gehiago ikasleak ba konturatzen zirala zein mundutan bizi ziran, eta zen bate askatasun eta zenbat ba eskubide oinperatuta egozan eta horrek seminarioan sortzean baterbe seminario nagusian baina baita seminario txikian be azkenengu urteetan egon ezin bat eta egon ezin horrek hizketa ba, egiten eban. Eh? Ze jakina, seminarioko <coughs> apaisak oso alkartuta gengozan eh, gehienok behintzat. Zuzentari nagusiagaz ez. Zuzentari nagusia gozainaz zan bat. Baina besteak alkartuta gengozan eta Ubietak eta Beltranek eta nik geunkan lidertasun bat beste, beste guztien artean. Horregaitik gure egoera izan zen orekatua. Ze alde batatik, abade batzuek espiritualismus ba, josirik uste eben ba, gizarte gauzetan eta euskera zaretasunean eta sartzea galbide batzala abadetzarako. Beste batzuek, behar bada hori deskubridu ebelako sakon-sakon eta zabal-zabal, ba, bestera joan ziren, itzutu egin ziren, balore horretan, eta abadetazunen baloreak alboratu egin ebesan. horeka bat egon zan hor tartean, da gu seminariokoak horeka horretan horren barruan gengozan, eta Mikel bera bebai, eh? gurekin bat. Horregaitik, ba, erz bateko abadeekin gaunkan, gaunkan tentzino bat. Eta beste ertzeko abadeekin gaunkan beste tentzino bat. Eta tentzino horrek, seminarioan bertan be, ba, nabaritzen ziren, ze, ira, ba, seminarioko ikasleak, ba, azte buruetan, eta abade klase guztiekin egiten eben berba, eta eurepeneiko urduri ebizan momentu horretan, eta horregaitik, hori gure gure eziketa lana esan izan erretza momentu horretan. Baina, bueno, gaur ba, gehienak behintzate onartzen dabe guke hartu gen hori zala horreka bidezko eta zuzena. Gogoratzen az, berake itzulieban lehenengo liburua pio parsten liburu bat zala gure mesa santua eritsona. Eh? E, berak eukan hori gogoa, mes, e, inoke ulertzen ez eban mesa hori ulergarri egitea eta <coughs> atzegin garri egitea. Herriari atzea emonaz ez herriarei aur, herriaren aurrez aurre. Eh? Horrek, esan eban, ba, misterioa gaur ba, beso artean, eh, ba, ukitzeko edo egiten gendula. Eta bigarren, dana latinez. Eta mesazelan egiten zen, ba, abade batek, izlariak, pulpitutik, mesadenporan poran, zermoi luze, luze, luze bat egiten egon. Konsagrazio heltzen zanean, gelditzen zen momentu batean, eta bera pulpituan bertan e, belaunikatu, eta ostean, amai, ba, komunior arte, ba, katekezi bat ematen egoten zen. Eh? Eta bien bitartean, beste abate bat batean ba, jentia konfesaten. Besea entzun, da konfesa dute dena batera. Iro Hiru eta iruen abaitu zen, eta, bueno, orduan kontzirioak ebatzi hartu eban, baina jakina, ebatzi hori gauzatu egin behar zen gero liburuak, eta itzulpenak, eta itzulpenak aprobatu, eta ba, urte batzuk eroago, eneaz gogoratzen izen urtetan, baina ja, ba, irurro getazakek gorantz zirela benetan mezarene edukiarene ba, izlada agiriak izan eitezean, ezta? Latinez esaten zanean egin eban liburu hori, eh? Bueno, ba, apur bat ba, urduri genbiltzenakaz eta dezeroso gengozan antzako, izazan lait, lazaitasun eta zabaltasuna handi bat. Eh? Guke ba, susmatzen genduzan gauza batzuek, ba, ja, geldutu geldu, geldu ziren iragarrita eta irakatzita. Eh? Eta beste bat izan zen, sustu hundi bat. Eh? Artu biarra bai, ze kontzilio bat zan, eta aita santuak inoen, baina hori ba, benetan egostea, barruan egostea kostagarri egin jaken, eta naizta ba, letra ontzat hartu, letraren azpian egoan espiritua lengua jente askoren gan. hortik sortu zan eri zan, eten bat lez, ez da, tentzino bat lez. Batzu eganera, kontzidioa, eroan eben, ba, areagotu egien kontzilioak inoena baino gehiago esan eben. Kontzilioari ezarri dut ezan, ez, kontzilioak ezan ez zeba gauza. Eta horrek gainera, ba, mm, mm, apaiz eta laiku talde bion arteko tentsinua horreke gehitu egin eban. hori areagotu egin eban, ez da. Eh? Dago gaitik izan ziren, ba, mm, Eliz bat eta abade bat eta izaten ziren, Zarritan, bueno, e, gerratxiki bat, ez da, e, eh, bai. Batzuek erabatera pentsatzen eben, eta eta euren, euren, euren iritsiak ba, abotz e, ahondiz emoten ebe eta best, beste iritsiak bai, eta zarreak, eta joan ezak batzarretara, eta horrek guztiak ba, hortik sortu ziren urte larriak izan ziren. Eh? Mikel, esan orduan e, gai horretan e, gehiegi ba, zartu. Eh, baina e, bai, Mikelen, eh, ekarpena izan zen, ba, Euskal, e, e, Eus, Euskeraren e, gozotasuna eta Euskera zarretasuna, hainbatengan gan, zartu egan. batez beh, seminarista edo, abade gai eta gero baita da uste ustun ere. Eh? Hori izan zen, da gero Euskal idazle ingles agertu zanean eta bere entzute hartu ebanean, ba, horrek ba, jente askoren azk, aurrean eta abade askoren aurrean be, Mikeli entzute bat emo neutzen ez da. Eh? Berak, ez batzuk arerio birtuz, bihurtu zidan. Baina berak areri horik ezaban euki inoiz. Areri horik eukiteko esan kapaz. E, inoiz tentzine bat sortzen zanean, Mikelen, e, Mikelen ardura eta ezegontasuna argite argi ikusten zan eta berak joaten zan, behar bada parka eskatzen bebaiz, eta berak bakean nahi bakezaria bakezalia zan bakea bilatu eta bakea beharra eban berak. Bere barruan eukiteko bakea, alkarrekinko bakea nahi izan eban eta bilatu eban beti. Horrengo, elburu nobleak, norberen buruan gainean dagozan elburu nobleak eh, ardatzat hartzea, horrei dala, gizona garatzeko eta baita gizartea hobetzeko bidea. Eh. Hau, bere bizitzatik eta bere ekintzatik argi agertzen da. Eta gaurko gazteak eba, gazteei ondo dian, datorkien gauza bat da, da? Mm hau. -hmm. Bigarren gaurko arriskua gazte askorentzat presentismoa da. Lehen lehen ba, alboratu eta presentia bizi izan. Nik uste hote, Mikelen bizitzak eta ekintzak eta bere idaztiak agertzen da bena da, lengo baloreak ez direla galdu behar, eta geroari begiratu behar gizarte bat geuretzat, eta ostean etoriko diran entzat sortzeko. Eh? bai. Eta irugarren, esango neukenik, irugarren gauza bat ba, mm, gaurko gaztearen, tzak, gazte diaren eta gaz, ez bat gazte diaren bakarrik, eldutazunean dago zenen be, benetan ba, ikaskarri den bat da, hause, zelan kulturak, euskal kulturak eta fedeak alkar joka, eta alkarri hausika ez, ez, ez dira egon behar, ez dira egon behar, kulturak Eliza eta Fedea bere tokian munduan kokatu egiten dago. Eta Elizak kulturari emoten dautzo beste zabalera bat eta beste ikuspegi zabal eta sakonago bat. Alkarrekin eskondu egin behar dira horrek, eskondu. Eta Mikelengan bere bizitzan benetan eskondu eta ikusi nebazan nik gauzabi horrek. Zuki zandozun lehen, ba, Berrogei urte horretan, apurka-apurka Mikeleri izena gizartean apur bat amatau eginda edo behintzate ba, ahuldu eginda. Eh? Horregatik, nahiz bere izakera, bere maitasuna, bere fedea, bere euskaltasuna, bere euskeran gara gomaitasuna, e, eh, horrek geuzaunak, geuzea ederrak izan, baina horrek bere irudia apur bate, ahuldu ba, eta dagoan ezkero, ba, gaur ez dira hain importanteak, baina bere, berak itxi dauzan idaztiak eta ekintzak eta horrek bai. Horren, idaztiak, gizon gizona hundiek pasau da usesta, euren e, memoria joan da, baina eurek itxi dituen e, gogoapenak, eurek itxi dituen ba, benetako idaztiak horrek hor gelditzen dira eta horrek dira euren testigu betirako izango direlak bai e, gaztei hori egiten irakatzi behar jake e, gazteek egin behar dago bai baina norbaitek zidikatuta norbaiteke eta puntu horretan Mikel ezagutu dogunok eta ezagutu dozuenok eta Mikelen ikasle izan zare, no? eta ba, zeuen inguruan, zeuen ba, mm, o, mm, profesiotik eta zeuen testigantzatik emon behar dozu hori. E, bestela, ba, Mikel hor gerituko da, eta Euskel ba, bere idaztiak eta ikusiko da bez, eta Mikelen ba, irudia benetan... Ba, osasun garri izan daiten gaurko gazte diarentzat, gauza oso importanteena da Mikelen ikasle izan zarean ok, eta Mikelen lagun izan garean ok. Ia ja, Mikelen lagunak asko ergaramundu honetan gelditzen, ze larogei urte ditut nik, eta Mikele beragoetan larogei tazei eukikoa bazan, pixizan bazan, horre haitik, Baina, batez be, zuen generazioari ematen dut zendik hor aparteko bat. Ze, lehenengo, bera urr ur, ur, ur ezagutu duzue. Ikasle moduen eta maixu moduen izan duzue. Testigantza bat eman dautzue. Horre testigantza horrek ikutu egin dautzue barruen. Hori, testigantza hori agertu behar duzue bere memoria dazein ez dadin niretzat eta seminarian gengozan taldearen zat, izan, izan zan takarra da ikaragarri bat. E, e, sinistu Eh? Sinist, Zinez, kosta egin jakun. Baina han joan ginean, jakin da bere alase, bere etxera, jarra gara, joan ginean, eta beti gogaratuko nazni, zelan bere Gela, zartu ginean Carmelo joian aurretik, Carmelo etxe nagusia, eta Carmelo ge, ba, negaran puluz beterik bere gana heldu, eta bai, ez dakiz, zer esan eban, zerbait esan eban. Eta hori esanaz batera, ba, bekokian mozu bat eman dut bere, bere ostean beste guztiak, mikroleri mozu bat eman dut zon. Eta gero, bere gurasuekin, ba, zelare doalan, geu eurekaz kontzolatzen eta eurak gugaz kontzolatzen. Zergaititan gaititan gora, ba, zalako, alde batetik, Bizkaien euskal literatura aurrerari aurrera izan zalako, askorengan gan euskal ebalako, Euskal kultura eta fedea bere bizitzan ondo esk eskondue bazalako, eta derioko seminarioari izen bat duten momentu horretan. Ze momentu horretan, ba egozan derioko seminarioa apote eskoititzat edo ba, bai bildurtitzat e, e, eukanak ba Eta Mikelen Mik, e, ba, e, izaera eta bere ekintzak seminario hori emanutzen beste ba, izen hobeago bat. Eh?